Kaixo, Ander Bizanamoros naiz, politologoa eta burujabetzarako bide berriak erabakitzeko eskubidea Euskal Herrian lana garatuko dut Uinak Bekei esker. Lan honekin autodeterminazio eta erabakitzeko eskubideren evoluzioa aztertu nahi dut Euskal Herriko kasua ardatz hartuta. Erabakitzeko eskubidea autodeterminazioaren muga politiko eta juridikoei erantzuteko jaio zen, baina oraindik galdera potente bat dugu erantzuteko. Autodeterminazioa eta erabakitzeko eskubidea eskubide beraren bi kontzeptualizazio dira, ala erabakitzeko eskubidea eskubide berri bat da. Honi erantzuteko, Euskal Herriko alderdi politiko eta mugimendu sozialen diskurtsoak aztertu nahi ditut, bi kontzeptuen arteko ezberdintasun eta antzekotasunak ikusteko. Antzekotasun eta ezberdintasunak ikusiz, beste azken galdera bati erantzungo diot. Erabakitzeko eskubidea mugimendu sozialentzako erreminta radikal demokratiko erabilgarria da?